Egun hon, aurkezpen honen bidez, EHUko Arkitektura Goi Eskola Teknikoaren ikasketen eskaintza agertuko dizuegu. Eskolan eskaintzen ditugun titulazioak, arkitekturaren oinarrietako gradua eta arkitektura unibertsitate masterra dira, batik bat. Beste gradu ondoko batzuk ere hemen ematen dira. Dena den, aurkezpen honetako edukiak arkitekturaren oinarrietako graduan eta arkitektura unibertsitate masterrean zentratuko ditugu. Hemen ematen dugun edukia, feria virtualean egiten ditugun bideokonferentziatan zabaldu edo handitu egingo dugu. Arkitekturaren oinarrietako gradua 5 urte osatzen dituzte eta horietako bakoitzak 60 kreditu. Guztira 300 kreditu eta horren bidez lortuko dezutena da arkitektura oinarrietako gradu titulazio horren titulu hori. Titulu horrekin arkitektura eta eraigintzako zerretzen baita ataletan lan egiteko aukera izango zute, baina jakin dezazuten benetan proiektu osoak sinatu eta diseinatu eta beraien ardura izateko masterra egin behar da. 6. urte bat, arkitektura masterra, eta horren bidez izango dizute gaitasun guztia, proiektu guzti horiek sinatu eta burutzeko. Arkitekturaren oinarrietako gradua euskaraz egin daiteke, erderaz egin daiteke, eta graduaren erdia inglesez egin daiteke. Inglesez egin daitekeen irakasgaiak 3. mailatik aurrera egongo dira. Eta arkitektura unibertsitate masterra 2 hizkuntzetan eskaintzen da, erderaz eta euskaraz, osotasunean. Arkitekturaren oinarrietako graduaren helburuak 3 ditugu batik bat. Lehenengoa, eraikinak proiektatzen ikastea izango da. Bigarrena, proiektuak horiek nola egikaritzen ditugun, hau da, nola eraikitzen ditugun ikastea izango da. Eta azkenik, hirigintzako eta lurralde antolakuntzako planak idazten ikastea izango da gure helburu bat baita ere. Masterrak zure proiektuak sinatzeko habilitazioa edo gaitasuna emango dizu. Orduan, masterran zer egiten dugu? Egiten duguna da proiektu bat, zure bizitza profesionalean, garatuko zenuen bezala, masterran garatu egingo dugu. Baita ere, masterrean, praktika kurrikularrak ditugu. Kasuntan, derrigorrezkoak, eta eskolak bertak daukan jasotzen ditun enpresa, estudio edo atal desberdinetako erakundetan ditugun harremanen bidez, eskainiko zaizue aukera hori benetan interesgarria zuen hurrengo bizitza profesionala bultzatzen edo motorra sartzen hasteko. Eskolako graduak eta masterrak IMI aintzatezpiena dute 2016 geroztik. Gradua amaitu eta arkitekturako masterra gainditu ondoren, arkitektura eta erigintzaren arloko profesional munduan jardun ahalko duzue, Europar Batasuneko 26 herrialdeetan. Eta hau, zuen gradua eta masterra homologatu behar izan gabe lan egiten duzuten lurralde horretan. Guztira 800 ikasle inguru, 100 irakasle, administrazio eta zerbitzuko pertsonala ere, eta batez ere ikasketa antolamendua kaskoienetan eta tailerretan modu kolaboratiboan taldeka bultzatzen da. Gero ere zuen bizitza profesionalan pixkat eredu horiek edo pixkat saiatzen eskolatik bultzatzen. Eskolak mugikortasun programa bat du eta honen bitartez ikaslegoaren formakuntza indartu egin nahi dugu. Orduan, internalizazio programa honetan parte hartuko zenuke, ikaslegoaren zati handi bat parte hartzen du,
Eta internazionalizazio programa hau nahiko potentea da, eskolak irudian ikusten zuten bezala, hitzarmen asko dauka mundu osoko arkitektura eskola ezberdinekin. Graduan zehar ere, naiz eta derrigorrezkoak ez izan, aukera izango zute ere borondatzeko praktikak egiteko. Ditugun harreman guztikin, jasotzen ditugun eskaitzen bidez, graduan zehar ere aukera izango duzute zuen ikasketekin batera praktika hauek egiteko eta zuen kurrikulum akademiko hortan ere jasotzeko. Eskolak ikaslegoaren formakuntza indartzeko, jarduera kulturalak ere antolatzen ditu, eta horietan parte hartu ahalko dezute. Jardueran kultural hauek mota ezberdinetakoak izango dira. Batzuk, erakusketak eta ikerketa kongresuak. Beste batzuk, irakasgai ezberdinei lotutako hitzaldiak. Hitzaldi hauek, eskolatik kanpo edo arkitekturaren bizitza profesionalak emango dituzte. Eskolara etorri eta bere hitzaldia eta beraien ikuspuntu eta jakintza ezberdinak transmitituko dizkigute. Beste jarduera kultural bat, ikaskita bidaiak izango dira. Eta maila ezberdinetan, normalean maila bakoitzean, urtero ikasketa bidai bat izango dugu. Eskola, aipatu bezala, Donostian aurkitzen da, eraikuntza osoa hemen dago, eta desinstalazio desberdina ditugu, bai tailer zabalak, irekiak, marrazketako gelak, gela digitalak, eta zenbat zerbitzu Donostiako eraikuntza honetan. Ikaslegoak bere gela izango du, bere gela propioa, berak kudeatzen duna, eta ikasle gela deitzen diogu. Bertan, zuek lan egin ahalko dezute, pixka bat deskantsatu, eta baita ere badago jateko jangela txiki bat, miko uinak ditugun eta holakoak. Baita ere gela hau, beste ezaugarri garrantzitsu bat dauka, eta da 24 ordu zirikia egongo dela. Horrela, ordutegiz kanpo, eskola itxita dagoenean, erabili ahal izango duzue, eta bat alderanak egiteko, edo elkarrekin estudiatzeko, edo zuek ikusten ez zuten heinean. Ni berean eta azkeneko urtetan eskolak apostu indartsu bat egin du digitalizazio sistemekin eta badaukagu Fab Lab, HUko lehenengo Fab Lab izandakoa, eta huertan korte laser, 3D dimentsiotako impresorak, material desberdinetan, eta apostu bada guretzat, zeren geroz eta gehiago ikasketa gehiago tailer hauetan eta metodologia eta teknologia hauetan oinarritzen dira. Eskolari buruzko informazioa gure webgunean handitu dezakezute, bertan aurkituko dituzue ordutegiak, irakasgaiak eta danadalakoak. Baita ere sare sozialetan ere bagaude, Instagramen eta Facebooken, bi perfil dauzkagu, eta eskolako bizitza zein dan jakiteko era polita izan daiteke. Hau izan da oinarrizko informazio bat, eta hemen eman duguna esan bezala feria virtualean zabaldu egingo dugu, gonbidatzen zaituztegu bideokonferentzia hauetan parte hartzea. Eskerrik asko.